Ezagutzen dugun gerrarik zaharrenetako bat Arabako Errioxan gertatu zen. Hemen 8 datu. 1985ean, Guardia herriaren hegoaldean hainbat hezur aurkitu zituzten mahasti arteko bide bat egiten ari zirela. Arkeologoek indusketa egin eta 300 pertsona baino gehiagoren hezurdurak aurkitu zituzten. San Juan Anteportan Latinam izena eman diote lekuari, bertan mahastiak zituen kofradia batengatik. San Juanen hildako askok biolentzia zantzuak zituzten, eta gezi puntua ugari zituzten gorputzean. Orain dela 5.000 urte inguru gertatutako gatazka batean hil zirela uste dugu, Europan aurkitu den gatazka zaharrenetako bat. Gatazkaren arrazoia ez dugu ezagutzen, baina neolitoan lurraldearen inguruan borrokak zeudela badakigu. Burezur batek gezi punta bat du bere buruan sartuta, hala ere etzen horren ondorioz hil, beste gezi batek hilko zuen. Inguruko beste leku batzuetan, adibidez Bianan dagoen Longarko hipogeoan ere, biolentziaren ondorioz hildako asko daude. Burezurra eta San Juan Anteportan Latinamen aurkitutako beste hainbat objektu Arabako Arkeologia Museoan daude ikusgai.